Eta gero suposatzen zuen esfortzu, hain lagun batei zoze bidaltzetzei zer kostatzen, baina nik ekaitut hemen kartaratzen. Olako gere unka batzu milaka batzu egitut, Da hori, idatzi, zerbait idaztea da, pensamentu bat, eta euskaraz izen polita da, eskutitza, zer deraz karta da, baina euskaraz eskutitza, zuk idazten dezu, buruan daukazuna, saiatzen zea idazten buruan daukazuna, kontatzeko zeozer, persona fisiko batei o familia batei, eta hori zauden lekuan sobre batean sartzen dezu, seilu bat jartzen diozu, posta sistema komplejo baten esku uzten duzu, ez dezuzuk enbiado zengo gardetzen. Zu bialtzen dezu ilusio batekin, pentsatu hau iritsiko dela Senegaletik honea, seilua jarri duzu, behar duen diru kopuruekin, pixatu egiten da, asko pixatzen bazun seilu gehiago behartzulako, eta etxera bialtzen zenun, gero, etxera iristen zan, edo noiz iristen zan, eta ziteken ere zu baino berandu hau iristea, zu persona horrekin egoteko aukera izatea, berak eskutitza jaso baino lehen,